Erdi mailako ziklora sarbide baldintzak. Erdi mailako ziklotan 25 plaza daude, baina eskainitako plaza gutxiago izango dira. Errepikatzaileentzat, desgaitasuna duten pertsonentzat eta goi mailako kirolarientzat lekua gorde behar dalako. Demagun adibidez, eskainitako plazak 20 direla. 120, lau plaza, oinarrizko mailako lanbide heziketatik datozenentzako dira. Bide honetan zikloen afinidadeak lehentasunean eragina du. 115, 3 plaza, sarrera frogatik edo erdi mailako beste ziklo batzuetatik sartzen direnentzako. Eta 165, 13 plaza adibidean, DBH-tik datozenentzako. DBH-ko 13 plaza hauetatik 105 plaza bakarra, HH-in edo helduen heziketa iraunkorretik DBH-ko tituloa lortzen dutenentzako izango da. Beste 105 plaza bat atzerritik datozenentzako. 130, 6 plaza, DBH-ko tituloa eta DBH laugarren maila gainditu dutenentzat aurreko 2 ikasturteetan, eta beste 25, 5 plaza, adi, bide barria dalako, DBH-ko tituloa lortu dutenentzako oinarrizko gradu bat gaindituz. Lehentasun irizpide bakarra nota da, eta beraz, eskaera handiko zikloetan sartzeko garrantzitsua da nota onak izatea.